Gipuzkoak ezinbestekoa duela hori martxan jartzea, hain zuzen ere, Gipuzkoa izan delako bortizkeria gehien sufritu duen Euskal lurraldea. Nik esango nuke, datua badauzkagu, 1960-tik 2010-era arte Gipuzkoan bortizkeria sortu dituen hildakoak dira ia 1984, eta erkidego autonomoan 707 izan dira. Beraz, esan dezakegu, hegoaldean hildakoen ia erdiak Gipuzkoan izan direla. Bereziki sufritu duen lurralde batek egin behar dauka esfortzu berezi bat justu bizikidetza aurrera ateratzeko. Guk guzti hau ez dugu egiten bakarrik orain arte sufritu den eta sortu den sufrimentu guzti horri aurre egiteko eta hori zaintzeko. Guk batipat martxan jartzen dugu hau etorkizunari begira. Guk ez dugu nahi, hemen gauden guztiok, inork ez dugu nahi berrirore errepikatzea eduki ditugun hamarkada luze horietako sufrimentua, hildakoak, terrorismoa, bortizkeria. Ez dugu nahi errepikatzea eta horregatik uste dugu belaunaldi berriek merezi dutela lan berezi bat egitea bizikidetza, giza eskubideen balioen inguruan, pedagogia arloan, prebentzio arloan. Uste dugu ezinbestekoa dela ez dadila berriro ere errepikatu guk herri bezala eduki dugun sufrimentu hori. Eta horretarako besteak beste da bizikidetza lantzen programa.